Gurekin Ana Urkiza egunon zuri? Egunon, bai. Hala, Euskal Herri guzia estaltzen duen erakunde zientifiko-kulturala dela erranditaik eusko ikaskuntza, sinpleki azaltzeko zer dira lan arlo nagusiak? Bueno, aurkeztu dugun edo lantalde berriak aurkeztu duen egitasmo edo programa nagusian, lau lanlerro estrategiko nagusi jasotzen dira. Eta hor, hoietako lehenbizikoa da programa edo agenda propioa izatea. Hau da, dakizuen bezalaxe, kongresua egin zenetik, oinatin, han mendeurreneko kongresu hartan ezagutzera eman zen liburu zuria. Eta liburu zurian jasotzen dira, urrengo urteetan egin beharrekoak diren egitasmo, proiektu, proposamen eta bar. Eta gaur egunean bizi dugun egoera kontutan hartuta, egin duguna da, ehundaka proposamen horietatik lehen etxi zenbaitzuk. Eta horiek dira agendara ekarri direnak. Orduan, lehenbizikoz izango da agenda horretan jasotako egitasmoekin hastea. Bigarren lanlerro estrategikoa da proiektuak, batez ere eusko ikaskuntzak proiektuen bidez ezagutzera ematen da, edo zabaltzen du bere lana, eta proiektu edo egitasmo horiek egiteko prozesu horren kudeaketa ontzea. Alde batetik, bikaintasunaren berme diren atributuen jarraipen zorrotza eginez, eta baita ere behatokoi funtzioa eginez, eta ikerketa ondoren egin beharko litzateken esperimentazio fazera eta sozializazio fazera ere pasatuz eta horrekin bukatuz. Hau da, lau fase horien ontze eta garapen eta oreka lortzea litzateke bigarren lan estrategikoa. Hirugarrenik da harreman sarea, gaur egun ere gure erakundearen indargune den harreman sare hori zabaltzen joatea, eta aliantzak egiteko daukagun gaitasunari eutsita, aliantza horiek zabaltzen joatea. Eta azkenik egongo litzateke, betidanik aipatzen dugun lurraldetasun kontzeptua. Hau da, ez bakarrik egitasmoak lurralde guztietako ordezkariak barne direla egitea edo egituratzea, baizik eta egiten diren egitasmoiek lurralde guztietan implantatzeko edo abiatzeko moduan egitea. Beraz, hoiek dira herri ikuspegi hori emateko, ezta? Ordan hoiek dira nagusiki lau lerro estrategiko behinenak. Gizarte zibilean, jendarte zibilean eragin nahi du arlo ezberdinetan, zuzenki hor jomuga zoin da? Noski beti da gizarte zibilan eragin nahia, ez da, bestela egiten diren proiektuak edo egiten diren proposamenak ez behintzat tiraderetan gelditzeko. Hori betidanik da nik uste dut erakunde ororen nahia. Kontua da, behar bada gaur egun gizarteak berak behar bada gehiago eskatzen duela aplikagarritasun hori edo eta ahotsa gizartearen beraren ahotsa ere egitasmo edo proposamen horietan gertuago egotea edo beste implikazio mota bat izatea. Orduan, bai hori da helburutariko bat, helburua baino gehiago esango nuke dala lan egiteko modua, eta hori bada eusko ikaskuntzak azkenengo urtetan berearekin dakarrena, eta ondotik ere egiten jarraituko duena. Zer ekarpen zuk lehendakari berri bezala egin nahi zinioke eusko ikaskuntzari? Bueno, ez dakit berria den eta nire pertsonan garatu behar duen ez da, baina niretzako egin beharreko lanik handiena da, eusko ikaskuntzarekin lanean arituko diren pertsona, aditu, profesional, erakunde, agente sozial, hau da, gurekin aritu behar duten guzti hoiei partaidetzarako gonbitea egitea, aliantzak sinatzeko erakartzea edo alkarrekin ibiltzea, eta lankidetzarako plaza eskaintzea. Hori izango da nire lan nagusia. Aliantzak, bigarren aldia da aipatzen duzula aliantzak, hobeki ulertzeko, zen nolako aliantziaz mintzo zira? Dira, elkarrekin lan egiteko formatuak pentsatzea, da? Egitasmo konkretu baterako zeintzuk izan behar duten edo zeintzuk diren interesgarriak dakitenak, eta hor ekarpena egingo dituzten erakunde ezberdinak, eta hoiekin elkarlanean aritzeko hitzartzea benetan elkarrekin lan egingo dugula, hortaz ari naiz. Eta Ipar Euskal Herriaren lekua, zoin da Euskal ikaskuntzan, jakinez Euskal Herri guzia estali nahi duela?
Bai, bueno, Ipar Euskal Herriaren lekua da beste edozein lurralde bezalaxe Eusko Ikaskuntzan. Hain zuzen ere, laugarren lerro estrategikoan aipatu dudan bezalaxe lurraldetasunaren garrantzia eta herri ikuspegi hori eta hor behin eta berriro indar egin behar duguna da, egiten diren egitasmo guztiak lurralde guztietan modu bertsuan aplikatzeko moduan egin behar direla. Edo eta beste modu batera esan da. Lurralde batean egitea egokitzen baldin bazaigu egitasmo bat, eskalagarria izan dadin besteetan ere abiatu izateko edo implantatua izateko. Eta, iparraldea da hoietako beste lurralde bat. Ez dago bereizketarik egin beharrik egia da, badaudela lurraldeen artean, bereizgarritasun batzuk, edo legeari dagokionak, edo historiari dagokionak, eta bar. Baina ikuspegiari dagokionean, berdin da, aurrera eramango diren egitasmo horiek lurralde guztietara zabaltzeko helburua. Eta gero, iparraldea galdetzen didazularik, badago egitasmo bat baino gehiago da beste lanlerro bat, eta da Euroeskaldearen garapena. Eta hor, bai iparraldeak eta bai Nafarroak, benetan propioki edukiko dute zerezana eta zeregina garapen edo hortik abiatuko diren, edo hortara begira garatuko diren egitasmoetan. Behar bada, abarretarik bat da Eusko Ikaskuntzan usu 8. provintzia deitzen duguna, Euskal Diaspora ere garatzen ari dela abarrori azken urteetan. Bai, noski, nik ez dute probintziak kopurua ez eta aipatu, eta noski diaspora ere hor dagoela eta hor egongo dela. Euskal lurralde ez hitz egiten dugu, eta ez 4, 3, 5, 6, 7 lurraldeak dira, pluralean lurraldeak. Erakundea zuzentzeko lehen emaztea zira, Ana Urkiza. Espirituan, Eusko Ikaskuntzan ere, 1 urtez zer izan da garapen bat, espirituaren aldaketa bat? Nik Eusko Ikaskuntza baino gehiago esango nuke gizarteak berak halako garapen natural bat eman duela, edo hala behintzat sinetsi nahi dugula, eta Eusko Ikaskuntza erakunde gaurkoa da eta erakunde modernoa da. Eta gure gizartearen ispilu da Eusko Ikaskuntza, eta hori kontudan hartuta, normaltzat jotzen dut momentu honetan emakumezkoa izatea lehendakaria. Ana Urkiza eskertuko zaitut, horretaraziko dugu urriaren 10ean biltzar nagusia eginen dela iparraldean, Eusko Ikaskuntzaren biltzar nagusia, itzordu hau kokatzeko. Mila esker? Mila esker zeuei, urren arte.